Gaurkoa, barkamena eskatzen hasiko naiz, eta nire burua pixkat eskusatzeko esango dut antolatzaileek hala eskatu didatelako. Hitz egingo dudala nitik. Gaur ez da nitik hitz egiteko eguna, gaur gutik hitz egiteko eguna da, baina hala eskatu didate, nire eskarmentutik elkartegintzaren inguruan, ideia batzuk, agian provokazio batzuk ere bai, partekatzeko asmoarekin saiatuko naiz hori egiten. Nire esperientziatik, esan beharko nuke, gaur egungo nire esperientziatik hitz egiten saiatuko naizela bereiziki, aipatu den elkarte egintza haundi zabal horren familia bateko kide, hirugarren sektorean, hain justu ere Save the Children erakundean, Espainiako presidentea, baino, aitortu behar dizuet, elkarte egintzan, nire bizitzan, bastante promiskua izan naizela. Hau da, era askotako elkarte egintzan parte hartzeko aukera izan dudala. Kultura munduan, euskera munduan, elkarteen koordinazio guneetan, zuetako askori gauza bera gertatuko zitzaion bizitzan zehar uste dut, eta nerian ala izan da. Orduan, nahastu egingo zaizkit segurenik bi planoak. Irudi honekin hasi nahi izan dut kontatzeko ere nitik hitz egin behar dudan ezkero, nola iritsi nahi zen ni Save the Children erakundera. Eta iritsi nintzen argazki hori jarri zidatelako begien aurrean. Kazetaria naiz, izan naiz edo, kazetaritzan lan egin dut, eta eskatu zidaten Euskal Herritik atzerrira joandako gerrako aurren historia, dokumentatzeko, erreportaje bat egiteko. Eta argazki hori erakutsi zidaten. Habana itsasontzia da, Bilboko portutik 1937 urtean irten zana, umez bilatuta. Bertako familiek, gure aurrak eman behar izan genituen atzerrira, jakingabe nora, gerraz salbatzeko. Orduan hasi nintzen, gertaera hori ikertzen, eta jakin nuen itsasontzi horiek eta atzerrira iritsitakoan emandako sostengua elkarte batek ematen ziela. Gure aurrak ezagutzen ez zituzten pertsonek, gure aurrak hartu zituztela, egoerarik, zailenean, imaginatu dezakezu zer den, garai hortan, ez gaur egun iritsitakoan WhatsApp bat bidali eta lasai ama ondo nago esateko inungo modurik etzeon. Hasi joazen, eta han, elkarte batek hartu zituen. Eta elkarte batek antolatu zuen haur horiek bizi ahal izateko behar zuten guztiak. Familia horiek, nola edo hala, beren aurrak salbu jartzera zijoazela, ziur egoteko behartzen guztia. Erakunde hori Save the Children zan, eta niri entzat burua lehertu entzitzaidan. Bazan, munduan bazegoen, umeak, ezagutzen ez zituztenak, salbatzen edo, ingelesaren trampa da hori, baina eta laxe ezagutu nuen erakundea. Erreportajea egin nuen, etzen nire lanik brillantena izan, baina bizitza aldatu zidan. Bizitza aldatu zidan ikusi nuelako hor bazegoela munduan gure egitekoa ulertzeko modu desberdin bat. Eta nik geroztikan bide hori hartu nuen, aurren eskubideen defentsa. Eta pentsatu nuen hori zela nire zoriontasuna emango zidan zerbait. Eta pentsatu nuen, hau da, nire kausa. Makina bat kausa daude munduan, bakoitzak berea aukeratzen du. Edo kausak, nire kasuan bezala, aukeratu egiten zaitu. Zeren eta, Bilboko portuko Habana itsasontziko neska horren begirada eta aurten, orain dela egun batzuk, gure lankideek jabaliatik bidali diguten argazkian ageri den neska horren begirada berbera da. Alde batekoak gure aurrak zirela uste nuen, zeininak dira beste aur horiek. Kausak harrapatu ninen eta elkarteak harrapatu ninen. Elkartearen egiteko modua. Eta hau oso niti kontatuta dago, baina uste dut gurako ikaspena ere badela. Bakoitzak aukeratu behar du berea, baina harrapatu egin behar zaitu. Zer diren elkarteak galdetzen zenuen, nik ez daukat erantzunik, baina bat botatzen dizuek.
pertsonei laguntzen dieten pertsonak. Oso sinplea da, badakit akademikoki ez dula koskorri balio, baino niri funtzionatzen dit. Hori gara, elkarteetan antolatu gara, pertsonei lagundu nahi diegun pertsona garelako. Niri horre funtzionatu egiten dit. Eta uste dut importantea dela ere, kontuan izatea, onaino iritsi garela, pasioak ekarri gaituelako ona. Ez gaitu ona ekarri baliabidez lepo giundela jakiteak, ez gaitu ona ekarri, ez dakit, munduak dena errez jarri digulako, ez pasioak ekarri gaitu gauden tokira. Eta Martinek erakutsi digu ez gaudela momentu txarrean, nahiz eta askotan kontrakoa uste izaten dugun. Eta uste dut garrantzitsua dela pasio hori aitortzea. Nire kasuan behintzat, eta nire itzultzen naiz, pasioak mugiarazten hauelako. Kirmen Uribe galdetzen zuen, ez da? Zer da mundua mugitzen duena, eta bakoitzak bere erantzuten du. Nik uste dut hemen gauden asko pasioak mugitzen gaituela. Eta gaur egun gauden egoeran baldin bagaude, Gipuzkoa bada, Aldo Nagusia nerea, bada komunitate bat pasioarengatik izan dela. Eta uste dut, galdu beharrez diren makina bat atributuen artean, pasioa, azpimarra, handi bat merezi duela. Baino, uste dut, eta eskarmentutik diot, nire buruari esaten diot, ametsa berriro ekoiztu behar dugula. Ez dugu asmatu behar amets berri bat, baino negoziatu behar dugu, onaino ekarri gaituen ametsarekin, ia ondo, ia gustora ote gauden, gizartea erabat aldatu egin delako. Eta gizarteak galdera berriak egiten dizkigulako. Pertsonak oksigenoa behar du bizitzeko, baina bere helburua ez da arnas hartzea, ez da? Bizitzea da. Gizarteak elkarteak behar ditu, baina bere helburua da ez da elkarteak izatea. Zein da gizarte kohesioaren, komunitatearen helburua? Uste dut hori dela galderagakoa. Eta agian, eta banator provokatzera, agian ez da soilik elkartea. Elkartea niretzako tresna bata. Eta behin eta berriro galdetzen badiogu gure buruari, nola bizi berritu elkarte gintza, galdetu gabe zertarako elkarte gintza, agian esfortzua ez da guztiz emankorra izango. Agian erantzuna ez da elkartea, eta agian zintzotasunez eseri behar gara ideia eroa, gazteekin, ze gazte ez asko hitz egiten dugu, eta ez dakit nun dauden, ez daude hemen, ez delako ez bere ordutegia, ez delako bere formatua, baina negoziatu egin behar dugu amets berria. Legatuaren transmisioa bermatuz, baino zintzoki eta apaltasunez erantzun berriak entzuteko buru irekierarekin. Denboran zehar lortu dugu, eta harro egon gaitezke horretaz, gaur egun garena neurri handi batean komunitate baten emaitza da, honeako eta txarreako, garenaren, izan direnaren emaitza gara gaur egun garenak, eta orain tokatzen zaigu pentsatzea, eta hemendik aurrera zer den dena aldatzen ari da. Eta askotan ez dakigu nola interpretatu, asko gustatzen zait biren ipuinan Dickentsek esaten zuen hori, ez da? Garairik onena zen eta aldi berean garairik txarrena ere. Askotan ez dakigu interpretatzen. Dualidade horretan, hause da, garai berrien patua. Dana izan daitekela positiboa ala negatiboa, eta tokatzen zaigula guri aukera egitea, bai, garairik onena da gizarte aktibatzeko taldi berean garairik txarrena. Hause da tokatu zaiguna, ongi etorri ziurgabitasunaren eta kontradikzioen mundura, ez da? Balio egiturarik sendoena duen belaunaldia da. Ez bakarrik gehien parte hartzen dutenak. Balio egiturarik sendoena duen belaunaldia, nere belaunaldiarekiko jende gazteak askoz gutxiago edaten du, askoz ez ere balio sozial sendoagoak ditu, eta feminismoaren inguruan lan egiten dugunok ere bai, ongi dakigu sekula ez dela izan. Munduan, inoiz historian, era honetako gizarterik, era honetako gazte jenderik. Oso garbi dauzkaten gauzak. Hori alde batean, bai, bestelako gabeziak ere badituzte individualtasuna, nahi den guztia, baina hori ere hartu behar da kontuan. Dualidade horretan,
ikasi behar dugu zer aprobetxatu behar dugun, zertan egin behar dugun palanka eta zer egin beharko genuke nolabait goxatu edo horrek ekar dezaken alderdi txarra murrizten saiatu. Garapen teknologikoa alde daukagu. Mitxu mugimendua teknologia, komunikazio teknologirik gabe etzen posible izango. Milaka emakumeren sufrimendua lurpean legoke espalitz tresna berriak ditugulako. Badakit alderdi ilun beltza, iluna baino gehiago, alderdi beltza duela honek, baino hor daude eta aldeko ere izan daiteke. Gure buruari galdetu behar diogu, nola jokatzen duen faktore honek eraiki nahi dugun horretan, ze hor dago. Gizarte sektorean eskarmentu dun eta gaitua da gaur egungo. Antoniok esaten zuen asko profesionalizatu gara, zorionez. Askozaz ere profesionalagoa hitzaren adiera bikoitzean dalako gure erantzuna. Eta egia da, gizarte antolatua zenbat eta profesionalagoa izan, berez, zerbitzu, akonpainamendu, ideien sorrera ere hobea izango da. Horrek badu, bere aurria eta binperra, ez da? Binperran ere badaude egin beharreko gogoetak, baina hori ere aldeko zerbaita hirugarren sektoreko eta Euskadiko datuak dira, Martin, begiratzen ari zara berdatuak, baina ez dira osatuak, bai, jakitun daiz, Gero eta gizarteko estamendu desberdineagoetan hitz egiten ari da komunitateaz, gizarte erantzukizunaz, hitz egiten ari da eta egiten ari da, asko. Gero eta gehiago gara, garai batean soilik auzoko elkarte txikiek egiten zituzten horiek, eragile gehiagok egiten dituzte. Honek, nahi baldin baduzue, sortzen dizkigun zalantzak dira, bai ze helbururekin, bai ze baliabiderekin, bai zer ordezkatuz, nahi den guztia. Baina hor ere badago, eta uste dut oso albiste ona dela. Mundua aldatzen ari da, eta aldatzen ari da oso azkar. Horregatik defenditzen dut, ametsa berriro ekoiztu egin behar dugula. Ze gizarte antolatuaren esparrua murrizten ari da, munduan, ez bakarrik hemen. Gero eta gehiago kostatzen zaigu gizarte modura esatea hemen gaude eta gure hitza daukagu. Non hartzen du parte erabaki oinarrizkoetan gizarteak? Askotan espazio publikoan uzten zaigun zirrikitu espazio txiki batean eta gero eta gehiago. Justizia sozialaren eta balioen aurrerapen hori geldiezina zena uste genuena, ez, gelditu daiteke eta atzera egin daiteke. Eider Mendozak aipatzen zuen hasieran, etxe zuriko nagusi berriak bota dituenak bota eta gero, nire galdera da, non dagoen horren aurrean mugituko den gizartea. Eta ez soilikan, hemen ere bai. Konsensu soziala eta politikoa urratu eginda arlo giltzarrietan. Eta hori ere aitortu egin behar dugu gure erakundeak mundu osoan egiten du lan, eta atzo arratsaldean egon ginen ikusten, zer eta nola egingo dugun gazara sartu alizateko. Orain, atea ireki eginda, baino bertan topatzen ari garen errealitatearen aurrean zer eta nola egingo dugun. Nola da posible 2025 urtean ikusi duguna, ikusten ari garena, ikustea. Nola da posible? Non dauden konsensu mundial horiek? Nire ustez, eraldaketarako indar hori gelditzeko intentzio argia dago. Eta hor dago komunitatetik egin beharreko gogoeta. Gizarte taldeen gaitasunak zaharkituta gelditu direla hola bota dute esaldian pun, eta esango jazue, neurri batean esango nuke baietz. Besteak beste gizarte arazo berriek gainezka egin digutelako. Oso azkar pasa naiz eskaintzen, hirugarren sektoriak eskaintzen dituen zerbitzuen diagrama horretatik, baina hor gizarte arazo berri desente sortzen ari direla edo irudikatzen dugu eta ez dakigu nola erantzungo dugun. Gipuzkoan liderrak zarete, gara, nahi gabeko bakartasunaren inguruan, baina hori ez da gertatzen toki guztietan eta argi dago garai moderno honen gizarte arazo berri bat
dala. Eta hori bezala beste 11 adibide egon litezke. Eta egia da, egiturei eusteko baliabideak gutxitzen ari direla. Bereiziki, hirugarren sektore deitzen dugun horretan, bestelako elkartetan irakurketa beste bat izan daiteke, baino nire esperientziatik, nitik, somatzen dudana da, elkarteetan denbora asko eta asko ez da asko, eta gero eta gehiago inbertitzen dugula esaten eta nola finantziatuko gara. Eta denbora guztian gure buruari hori esaten baldin badiogu, zerbaiten seinale da, eta ez da seinale ona, gure elkarrizketak, gure gogoetak agian, beste leku batean egon beharko luketelako, ez bizi iraupenean. Galdera batzuk, aurrera egiteko, nik botatzen ditut galderak, eta gero nahi baldin baduzue, elkarrizketan egiten ditugu, bale? Beharra dagoela garbi ikusten dut, eta aukerak daudela oso garbi ikusten dut, Martinekin bat nator, patologikoki optimista naiz, eta oso garbi ikusten dut baietz, eta amets hori da nire ustez behar duguna. Goazen adostera, gaur arratsaldean egingo duzu horretarako pausu ezinbestekoa. Eta gutik egin dezagon, Goetek esaten zuen, zerbait egin alizateko, norbait izan behar da aurretik. Goazen pentsatzera, nor garen. Goazen pentsatzera, zein den amets horren helburua gutik. Guk eman behar diogulako horri erantzuna. Jakinda, hauetxek direla, lehen esaten nuen bezala, positiboa edo negatiboa, disdiratxua la iluna, zartzea eta belaunaldi arrakala oso nabarmena da. Zahartzen ari den gizartea gara, zorionak, ze kontrakoa askozaz ere datu txarragoa izango litzateke. Honek gizarte euna beste modu batekoa egingo du, egin du jadanik, horren aurrean. Eta hori kontuan hartuta egin behar dizkiogu elkarri galderak. Digitalizazioa oso bizkorra da, eta horrek ere, bere alderdian badu, bazterketa teknologikoa sortzen ari dela. Nola egingo diogu aurre horri? Gizarte finantzaketaren patroia aldatzen ari da. Filantropiaren finantzaketa aldatzen ari da. Gizarte erakundeok behar ditugun baliabideak nondik eskuratzen ditugun, gure buruari galdetu behar diogu, eta agian, elkarrizketa askozaz ere irekiagoa zabaldu behar dugu, inpaktua nola neurtzen dugun, jakiteko. Eta erakunde publikoek eskatu egin behar diguzua inpaktua. Eta guk eskatu behar dizuegu inpaktuaren araberako politika publikoak. Elkarrizketa hori ez da soilik erakunde publikoena. Espazio publikoan dihardugun guztiok eta hemen gaudenok hor gaude, parte hartu behar dugu elkarrizketa horretan, komunitatearen hobe beharrez egiten ari garelako, eta ez soilik gure erakundeen finantziazioez. Dibertsitatea eta inklusio kulturala. Iruipena daukat, kontzeptu hauek direla alako, edozein hitzalditan bota beharrekoak, zerbait deskubritu izan bagenu bezala. Beti izan gara gizarte diverso bat, beti izan gara kulturalki diversoak, baina orain gainezka egin digu olatu horrek eta ez dakigu oso ondo nola kudeatuko dugun. Gure buruari galdetu behar digu, amets horretan denontzako ametsak sortu behar ditugulako. Ez du balio, existitzen ez den mediania horrek ekoitzitako ametsa. Eta hemen gaudenok existitzen ez den mediania honetan gaude. Guk ez dugu gizartea ordezkatzen. Gizarteako beste espazio horiek bidea aurkitu behar dute, bidea ireki behar diegu zuzenean bere burua ordezkatzeko. Eta horretan, esango nuke, ezkirela oso trebeak izan orain arte. Egia da, gizarte neke handia dagoela, eta mesfidantza handia dagoela, bereiziki erakunde handiongan, eta hor sartzen dut nire burua, baina baita ere handiak diren zera guztiak. Gero eta gehiago, entzuten dugu hori, hain handia baldin badira erakundeak, zertarako behar nauten nik. Zer ekarpen egin dezakedan nik. Uste dut horretan ere guk egin behar dugula pedagogia. Eta ni presnago pedagogia lan horretan esku bat zehatzeko. Susmatzen dut askotan gure arteko eztabaidatan, elkarte batean parte hartzea dela pertsona batek sobran duen denborarekin egiten duen zerbait. Nien nago ados. Nire bizitza osoan, sekulan ez du denbora askorik izan sobran, sekula.
geizki antolatuko naiz, honen gezakit. Baina beti parte hartu dut, elkarte eta komunitatean. Ez da sobratzen zaizun zerbait ematea. Hori garai bateko egiteko moduetan agian sartzen zen. Nik uste dut, gizarteari ematea dagoen ekintzarik egoistena dela batetik, ze zoriontsu egiten baldin bazaitu horregatik egiten duzu. Baina aldi berean, ekintzarik eskuzabalena dela. Eta ez dela sobran dudan zerbaitekin egiten dudana, baizik eta nere egiteko, nere munduan egoteko eskeman parte den zerbait. Ez gara gure baitako, hala da, besteekiko gara eta horrek euki behar du irtenbide bat. Ez sobratzen zaidalako, baizik eta hala, hor egon behar duelako. Agian horrek esplikatuko luke zergaitik gazteek ez duten parte hartzen kasu askotan. Eskatzen dieguna ez dutelako ematerik. Eskatzen diegu dirua eta denbora. Ez daukate? Eta gainera eskatzen diegu gure egiteko moduetan. Elkartean parte hartuz, atxaldeko 7 juntako batzarra, gehi... Ezin dute erantzun. Agian, buelta eman behar diogu horri, eta apaltasunez, galdetu. Nola bidera daiteken hori. Eskatzen duguna ez daukate, baino asko dute emateko. Guri dagokigu aurkitzea modua. Bueno, globalizazioa eta bertakotasuna, beste garai moderno hauen, beste zera horietako bata, ez da? Jendea oso asko mobilizatzen gara klima aldaketaren kontra. Munduko zea problema horien artean, baino gure etxe ondoko errekastoa garbitu behar denean, kosta egiten zaigu ikaragarri, eta hor ere plastikoak eta daude, baina ez baliko ondartzatan, baizik eta gure errekan. Bueno, hori hala da, horren aurrean, galdetu egin beharko genuke eta gure buruari erantzun beharko genioke. Nik uste dut, gure balio proposamena sortu behar dugula, hori enpresetan beti esaten diegu, eta nire buruari ere esaten diot askotan. Zein da, gizarte hitzarmen sendoa abian jartzeko, ehun komunitarioak, hemen gaudenok, egin dezakegun ekarpenik peinenak. Zein dira? Desberdinak izango dira, hemen denetarik daude. Baina gure buruari galdetzen badiogu, zer den nik bakarrik eman dezakedana. Zein da nire elkarteak bakarrik egin dezakena. Bueno, galdera horren aurrean, agian, pentsatu beharko genuke, zein den balio erantzi hori, benetan nik egiten dudana beste bateko beto egiten baldin badu zertarako nago ni hemen. Nun jar dezaket nik energia hori? Galderak dira. Eta horrek eramaten nau gure elkarteen rol berriaz agian ere pentsatzera. Denok egin behar dugu denetarik? Zertan eta nola espezializatzen garen? Bueno, gizarte ahalduntzea izan daiteke rol bat, balio demokratikoetan arrobia behar dugulako, nahi eta ez, gizartea berak bere horretan antolatu gabe ez digulako ematen, hor badaukagu rola handi bat. Politiketan eragitea eskubideak ardatz, gure kasuan zalantzari gabe. Hori rol oso importantea da, horretarako ezagutza sortu, guretzako oso rol garrantzitsua da. Gizarte berrikuntzan aintzindariak izatea guk daukagu dimensioa, elkarteok daukagu dimensioa. Elkarteok dakigu nun dauden arazoak, malguagoak izan gaitezke beste erakundeak, baina, hemen nik 3 posibilitate besterik ez ditut ekarri, baina askoz gehiago egon zitezken. Galdetzen badiogu gure buruari zein den gure balio erantzia, hurrengo galdera baita, eta zer jarriko dudan nik mai gainean. Jardun esparruetan, hain dekap, hori gertatzen ari da. Zertan ari gara? Egiten ari gara egin behar duguna, atentzioa jartzen ari gara datozen beharrei, zeagian datozenerako ja berandu gabiltza. Zein gizarte behar emergentetan jarri beharko genuke fokoa, gogoeta honetan. Bueno, balio erantziaren inpaktua oso txiki-txikia dago, alde batean hemen ikusten duzue, gaur egun 3. sektoreak zertan egiten duen lan, eta hemen beste alde honetan ikusten dugu Gipuzkoako Foru Aldundiaren plan estrategikoan identifikatu diren beharrak. Goazen ikustera, ez ote dagoen hor gap bat, ez ote dagoen hor utxune bat esaten diguna kontuz. Hau badator,
eta ez da momentu honetan kubritzen ari. Eta hemen beste milioiko galdera. Gobernantza eredua nola erlazionatzen gara elkarrekiko, erakundekiko, enpresekiko, hor zerbait diversoa eta iaia artesana irudikatzen saiatu naiz uste dudalako antolatzeko moduak oso diversoak eta artesanalak izan behar direla. Neurri, dimensio, egitura, helburu desberdineko piztiak gaudelako ekosistema berdinean. Baso honetan, elkartearen baso honetan, ez gara denok berdinak. Eta bakoitzak adostu egin behar du zein den aliantza sortzeko bere proposamena. Ze aliantza kultura berri bat eskatzen du mundu berri honek. Baino, eta ja bukatzera noa, aliantza esanguratsuak behar ditugu. Bestearekiko aliantzan egotea, txek eginez, besterik gabe elkarrekin garela esan alizateko nire ustez ez da nahikoa. Eta aliantza hitza oso erakargarria da, baina atzean dauzkan implikazioak ikieragarriak dira. Esate baterako, aliantza batean nik adosten baldin badut halako posizioan egongo naizela, agian ekonomikoki ez da jasangarrian nire erakundea. Agian dirua beste erakunde batek aterako du? Nola? Ez algeunden aliantzan. Hori gertatuko da, eta gure buruari egin behar diogu galdera benetan, ia aliantza kultura honen ondorioetan erantzuteko kapaz garen eta pres gauden. Ze inpaktura zuzendutako ekimenetan agian nire parte hartzea, iskina baten egongo da, eta ez plazaren erdigunean. Protagonismoa partekatu behar dut, temazo hori ere bai, askotan. Ezagutza sortu eta partekatzeko gai gara? Baietz, esango dugu hemen, baina gero jongo gara nahi baldin baduzue proiektu zehatz batera eta ikusiko dugu, kapaz garen, ez garen, taldearen gaitasunak dira behar direnak, benetan, gure erakundetan ditugun pertsonak benetan kapaz dira lan egiteko modu honetan, lanean egiteko eta ekarpena egiteko, bestekiko harreman malguetan eroso sentitzen gara, jerarkietan aziden belaunaldi batek horizontaltasunean, hemendik edo hemendik jun behar da, ez? Askotan, bai, estropuzu egiten dugu, bai, normala da, baina nire ustez hemen dago lanketa. Belanaldien ordezkapena asko hitz egin da, eta nik eskerrik asko benetan Palmira, entzuten ari nintzen esaten ari zinena, eta uste dut beharrezkoa dela ordezkapena beste termino batzuetan pentsatzea. Ez bakarrik gazteak gurera ekartzeko, baizik eta gu beraien gana juteko. Hemen dago oso txiki ikusten da eta ez du merezi, hau egin genuen ikerketa bat, gazteek gobernuz kanpoko erakunde ze iritzi duten eta esaten diguna, konpromisoa eta lotura nola mugitzen den, elkartasun emozionala, elkartasun parte hartzaile aktiboa, datu interesanteak dira, utziko dut aurkezpena, ze hor daude gero indikadoreak ikusteko, ez da? Baina funtsean zer esaten diguten, barkatu, bizkarra emango dizuet. Konfiantza eta gardentasuna eskatzen digute, erraztasuna eskatzen digute, oso komplikatuak gara, erakundeak orokorrean gazte jendearentzat, neurrirako eskaintza esaten digute, ez digute erosten banda zabala, ez digute esaten dana erosten dizut, ez eiazu zehazki zer nahi duzun. Iritzia izan dezakegu horretaz, eta beste zea batek erri dizuet. Baina hori da, gutxienez elkarrizketa berri horretan jakin beharrekoak. Gertukoari laguntzea eskatzen dutela bere iziki, esperientzia sortzen duen lankidetza bat behar dutela, parte hartu nahi dute, baina parte hartu nahi dute soilik modu puntual batez. Beraiengan inpaktu bat bilatzen dute, harremana zaintzen dute, zaindu egin behar ditugu, ez dira, ezakizek karrera antolatu behar dudalako deitzen dudan voluntarioa, zaintzea nahi dute, eta komunikazio eta erreferentzialtasuna bilatzen dute. Joera berrietara egokitu behar dugu, bai, baino kontuz. Yes and not. Helburua bazter utzi gabe. Honekin ez dut esan nahi, besterik gabe erosi behar ditugunik esaten dizkiguten horiek. Zeren orokorrean oso kausistak dira, eta badira aldaketara zuzendutako eta denbora askoren lana eskatzen duten
egoerak. Kausa eta misioa ez dira gauza bera, eta orokorrean oso kausista bilakatzen ari gara. Osea, bai, baino ez. Mugimendua versus ekintza. Ekintza puntualetan parte hartzea oso importantea da, Antonio aipatu du, baina hemen mugimendu bat behar da. Gizarte aldaketak ez dira egiten, arratsalde bateko jaialde baten. Parte hartzea versus epe luzeko konpromisoa, nola ulertzen du gaur egun gazte batek konpromisoa? Askotan galdetzen dugu, konprometituko zea, zesan nahi du horrek. Eta ulertu behar dugu, zer den. Ekonomikoki laguntzea versus sostengua eskaintzea. Mailua bakarrik baldin badaukazu, problema guztiak dira hiltze. Gure erramienta kaja zabaldu egin behar dugu. Dirua ez digute emango, aurreratzen dizuet. Prekarioak dira, eta hor ere badaukagu zerrekina. Baina asko dute emateko. Gure ardura da, aurkitzea, ze eskatu. Lokala versus globala, berriro ere. Badaude, gauza batzuk, badaude eraldaketa batzuk globalak direnak. Esperientzia hola bereiziki unkigarri eta Instagramen jartzekoa emate ez dutenak. Eta oso garrantzitsuak dira, eta hori ikusten ari gara. Sinogarismoko elkarteek esaten digute gero eta jende gutxiago dutela beraiekin lan egiteko, ez delako ikusi nahi dugun eta erakutsi nahi dugun parte hartze sozial bat. Bueno, beraz, yes and not. Eta bukatzen dut. Ez daukat inolako zalantzarik amets hori, ekoiztuko dugun amets hori, askozaz ere hobea izango dela guk orain arte ekarri duguna baino guri dagokigu momentu honetan bisagarra egitea. Uste dut momenturik onenean gaudela, esango diazue baita txarrenean ere, baina momenturik onenean gaudela, datozen joera horiei aurre egiteko. Hasieran esan dudan guztiarengatik, eta, hemen ikusten dudan jendetzak iradokitzen didalako, oraindik ere zoriontasuna eta bizipoza ateratzen dugula komunitatean parte hartuta beraz. Horixe izango litzateke, nire azken mezua. Eskerrik asko. Mila esker. Eskerrik asko. Mamitxu, zoragarri, betiko lez, galdera bat botako dizut, holtzatik, jetxi baino lehenago. Zein lirateke inpaktua areagotzeko egin beharreko genukeen errenuntziak? Inpaktua areagotzeko egin behar genukeen errenuntziak. Nere ustez, dibersidadea kontuan hartuta. Ez nuke esango erakunde edo elkarte guztietan berdinak direnik. Baina lehen da bizikoa da identitatezkoa. Hau da, oraino ekarri nauen elkarte abian jartzera eraman gintuen propositoak eusten dio, gaur egungo eta etorkizuneko galderei, hori baino errenuntzia handiagorik ez zait okurritzen. Ez badio eusten, galdera da, zer egingo dugun legatu honekin, giza kapital honekin, eta nora zuzenduko dugun. Gizarte beharrak aldatu egin dira, baina gizarte beharrak eraldatzen segitzen dute. Adibide bat, drogo menpekotasunaren inguruan garai batean, normala den bezala, gizarte erakunde askoren sorrera ikusi genuen, gaur egun, pornografia menpekotasunean dauden aurren inguruan ikerketa egiten dugun bakoitzean, horpilatu den esperientziak gaur egungo egoerarako zer ekarpen egin dezaken. Horrek renuntziak eskatzen ditu. Agian ez da talde bera, agian ez dira pertsona berberak, agian ez da dimensio bera, baina gizarte beharra bertsua da. Mutatu egin duen kontzeptua da. Oso renuntzia handia da. Baina uste dut inpaktua sortzera baldin bagoaz, egin behar dizkiogula gure buruari galdera horiek. Horietako batzuk agian modu irekian gaur arratsaldean, baina beste asko etxeko intimidadean egin beharko dira, zalantzarik gabe, eta hori oso importantea da. Auzolanaren kontzeptutik hain justu ere,
etxean garbi eduki behar ditugulako. Etxekoak kanpoan eragin bat egin ahal izateko. Eta norbanakotik hasita beti ere, ezta? Uste, pluralean hitz egiten dugu askotan, da gero singularra igual akaso oraindik ez dugu menperatzen. Bai, hala da. Txalo, bero bat, mila esker zure ekarpenengatik. Pilar Calzada. Eskerrik asko. Mila esker.